Lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalean, ni Lasto Txapel naiz edo orain gortan berriz ere World of Warship jokoa dakarki. Zuet eta gure Kongoako erasaterekin partida eta jokatzera goaz. Eta ikus dezagun zer nola nahiko partida ateratzen segun. Beste partida batzuk ezin izan ditut lehenago igo izan ere grabatzeko zenbait arazo izan ditut eta uste dut honetan arazo hori ez dela suertatuko, hala ere naiz bat ere fio. Mapa berria dela edo behintzat kanelan berria dena iruditzen zait. Eta, bueno, igual berria da izatez agertzen den pantalla irudiat, baina, bueno, pantalla astera goaz. Guzgatik gaude erdian. Mila puntu lortu, puntzi guztiak sontzituta edo hiru postuak. Lanik eta behin itxarrengo dugu kainoiak prez egoteko. Enemy force detected. Pantalla imprimatuko dugu gero. Hobete bitzen aurrera goaz. Atxera ez goaz, aurrera goaz. Ze fundamento gutxi zen dugun. Pero fregatzen kamera eta eratzeko miniatura polit bat, zen. Atxetik joango gara besti defentsa baino gehiago beltzen garelako eta hori garrantzitsu gara batez ere zeniko golpea ematen. Galdu dute eta hori guretzako ondo dago. Ematen oso zeiak direlako.
batez ez dugu itxasantz bat bera ere jo eta hori ba Estados Unidos polita tirorik egiten eta orain ez dakizunik horrelako zuz munduan tiro egin Zaki zein dudan lehen oso gauza raroa tiro egitea eta itxasontzirik ez ematea sorte aldatzen den eta bar segundu gutxi ematen du jarritu da nahi gabe sekundarioa Requesting assistance.
Ai, esperando aquí. Enemy cruiser detected. Oiga, bastante de remate. Tire las flechas. El container te va a Enemy map is sighted. Bad. The ship is on fire. Problem solved, sir. The ship is on fire. Izan du garazo txiki bat honekin, osea, nahi gabe armamentu sekundera jarri ditugu eta hori eragina izan du gure partidan zehar. Bueno, hau izan da den, espero dut gustokoa izatea eta nahi baduzue kanalean arpidetu zaitezkete. Hurrengora arte, agur.